40. Hasta 17.500 ya dejarán, ¿está? Bai, egon nahi hortan. Ara. Ai, ziaro, blain da nitxon. Ze? Ez aldute zer esan? Hau benitun txuletak abek, abarkazala baino gorra guan. Aluzik ina, neharra sartu zian. Zinta hona menuna ni, zinta hona, de dio, gure xarra probatzen batxo horrek akatuko, hein? Ai, gaurka bukatu alda. Ze, ez alde berantzunik? Oi. Ta? Horain txeiko aldin jau, hein? Baina, ein zer? Bonolotoa, ze izangoen ba? Beste zerbait espero, ala? Ireki, nahiko jau. Hoxe bakarri faltaia. Ba, ni baino bea horren baten zai balima, egon beharkoen. Ire piura hori ikusita zen nolako atake amango liogen eusinei. Jota seko luze giltzu goldura, plasta! Aizaki, kontu geho, Ireak eta iretxeko kontuke bazezkiat, Eta banan kontatzen hasiko baniz, tiparra utza bazelakoa jarriko itzak, Zio pakiaz. Da, ez hau zeini. Ai, mutil. Ai. Ara, natxiok. Haueitu kankak hauek. Egunetik egune aukerroi, jatzekia zerrein, operatu eo. Operatu hobek, Atokarra la banda, Masaje pixka, mejoatzeko. Bai, euria masajeatu itzak, no te joroba hoi, Ai alda, oain hori, denbora galdu gabe hortxe. Larrean, potxe. Ara, gizta jonekin alperrik egez. Peronea. Hau, gaixo bat den. Sendatze dinei ez duen bitartian. Eman egin beharko zion neikua. Jata maion, bela rondoko bero bat. Ia membrile guztiak atatzen dizkenan. Aizane, nik iri ez dinat ez errasanek, kontuz, Lepozu rañon da nitzunerekin ez, alakon bat zuen errepatu. Kakatu, Bilbotarrak, zortzigarren aldiz eskatu dute kontu ba. Ba, Jose Ramonek eman beharko luke, ze horren gustoko gona motxak badaude hor. Baita zere, hauek beti... Bueno, txorakeriak utzi eta moitu. Bilomo? Preparatu alduzue biharko erreserbatu bat. Bai. Hortxe. Ez du asko falta, Ez, asko ez. Beno, hori bilarra itaren batian bukatuta da. Beti berdin zareta zuek. Horixe egiteko bakarrik esan dizuet, baina alperrik gero alabo duzibiltzen da dena etxiontan. Badena utzi eta hasi erreserbatu barekin. Dena puntxua nahi de gero, Behorrek dion bezala. No dejes para mañana lo que puedas hacer hoy, ¿estala? Horixe da legea. Bai da. Baina hauekin alperri dala. Ai. Jarrika jau. Jarriko diagok. Gurize importazio bat biharko jarri San Juanetako jarri? Hala, porai! Beno, Jose Ramon, azkenian zenbat etorriko ja. Gue, xarra dionez hogei bat? Hogei. Bazpa eroita marretza jarritza zue. Zeba, gobernuak den ordaintzen balin bai beste amarra etorriko jo. Biharre inkognito zutorri behi, baina earki asko mozkortuko ituko jek. Gobernuko jende hori zeharo bruti jota zen. Ze, azkenengo urare ze izan zan ba. Gogo atzeraiz Marjus. Bai. Gue, xarra behorri bidikoen, nervioso, atake amateko zorian. Denei ipurdien nola garbituko, oi! Iko, Xeramon. Eizak beak egiten bezala. Beha bizka, ustean pare. Eizak, jarkiteko, venga. Mutil, jarkiteko. Egon. Hau itxe dena puntxuan atera behar zaike, gero buelta izango dut. Azken ningon asko zobeto ite bare. Nola? Hola, hankakin, kojokako. Beira zan, egon, hola. Asi. Xo. Hau itxe dena puntxuan atera behar zaike, gero buelta izango dut. Gazteiztik oneraino etortzen dira gero, Eta hori oso seinale hona da, Behatza alaztin dut, Gero hemen azalduko beste burua unibere, Nola den Marjus, telebistako ura. Ai, hartaburu hori. Hemen azalduko sukaldean, eskerrak emanez.
Zuriona, zukaldarriari, eta mili eskerren oilarria, jo bat. Bai, eskarrak eman beharko eskina. Oien propina jasotzen, ez dina ulanik izango. Demorrio, zur zikinak. Bueno, nota ingo nio. Eskua ematen otxuta zeden eska. Da jendearen aurrean ondo geratxatik ez urra, barra botatzen dine. Zala izan berko ingainera, Ni 13, ik? 37. 37. Baina horrendik ezaltzeate kontuatu. Politikoak, komediante zikin batzu besteik ez zikin Ai, estaz. Baidala, ba nire dadia, 26. Baita zeare! 26 komplementarioa, ire dadea. Arrapazan. Hartan. Ba, desde luego, jende hori etxonetarako de, baino txarra, Bai, ezaioen hori gure xarrari. Izkerrik asko etortziagatik. Eta badakizue, gu hemen gaude nahi dizuenetako. Ta zerbait espeziala behar baldi badezue, abixatu. Eta dena pointxuan izango dezue. Onda. Hola leitein, nionai. No. Firmatxo bat iriskatuko nizueke ba, etxeko libururako molestia handia ez badabeitzak. Ara, jende horrek nazka ematen ziak. Aizak, ba niri gure nagusi xarrak egin. Neire bai, izan zea, bere liburu txarri horrekin, atzen denok sei ikastean nian da, akazen nuntzin. 42, Magius. Leon, 42. Hijo José Ramón, guk reservata prepatuko jau. Ya veremos. Eta ik biharko saldatan benenua denentzat. Eta gure xarrai doble, oie. Merci bai, baino iun nahi. Biharko baionesa probatzen duna gazteak hor dauken, arrapako Hola, pizia. Muy bien pensado. Ba, gure xarrai sartu jo, kalinika bat. Gero hemen azalduko ez, beste atzapar luze urare. Bilar denon aurrian deskuiatzen ba, eharrak gaituko iskipa, Kustaldeka hau, ikutuiak berriotanik larrutuko hau. Así mismo, esango ziuna. Indeseable. Ederki. Oso ederki. Nik ere zerbait esan beharko dut ba. Ondo. Oso ondo. Ara, nik lagunduko izuet bonolotoa egiten. Ea, apunta ezazu, 40. Eta zuei biai, la cuenta. Eta irekin, biari txingoiat. Maionesa hori preparatzen deken bitartean. Orentxe jarri ditut gauzak, puntxuan. Hijo José Ramón, izer, hemen segitu behar alde? Ba, prepasaki horrek reservatu bat. Eta bakike dena? Pointxuan. Moak.